Kaixo, bideo honetan adimen artifiziala erabiliz ideia desberdinak nola sortu eratzukutsiko dizuet. Horretarako bi erraminta adimen artifizialeko bi erraminta erabiliko ditut. Bada ChatGPT eta bestea da Perplexity. Dena baino lehen, adimen artifiziala pixka definituko dut bi diapositiba bitartez. Adimen artifiziala adibidez nola funtzionatzen duen, informazio eta datuak aztertzen laguntuko dizue. Ereduak eta patroiak identifikatzen lagunduko dizue, eta erantzunak edo eta edukiak sortu dezake. Beraren bitartez dezakezue. Adimen artifizialak gurekin alderatuz, gizakikin alderatuz, ez du interpretaziorik eta ez du ulermenik, ez du gure interpretaziorik, hain zuzen ere, ez du pentsamendu kritikorik, ez kontzientziarik, eta ez du sentimendurik ere ez. Horregatik, guzti honegatik, azken erabakia beti zuena edo gizakiena izan behar du, hain zuzen ere. Adimen artifizialak lagundu dezakezue ideia hori, daukazuten ideia hobetzeko, baina azken erabakia beti zuena izan beharko dute. Adimen artifizialak lagunduko dizue beharrak ondo identifikatzeko eta interpretazio okerrak saihesteko, emaitzak pertsonalizatzeko, denbora planifikatzeko, zu daukazute planifikatuta denbora jakin bat eta berak lagundu dezake zue denboralizazio hori garatzen. Daukazuten ideia hobetzeko ere lagundu dezake adimen artifizialak. Prontean aritzen zaretenean betik argia izan barzerate, espezifikoa, alden laburren, testu inguru bat deskribatzen baldin baduzute, orduan eta emaitza hobeago lortu dezakezute. Gako hiltzak erabiltzeko ohitura izan behar duzue. Interaktuatzea eta esperimentatzea komenigarri da, eta sormena erabiltzea. Ideia lortzerakoan, normalean testu bat jartzen dugu prontean, eta kasu horietan, honako pauso horiek jarraituko ditugu. Rol bat hartu behar duzute. Zuen kasuan adibidez izango da ikasle zein ziklotako eta zein espezialitateko ikasleak zareten. Burutu behar duzuten ekintza jarri behar duzute prontean. Nahi baldin baduzute zerbait konkretua. Testu inguru bat deskribatu. Eta eskatutako emaitzaren mugak eta baldintzak definitu behar dituzue. Gero, irudietan berdin. Kasu honetan, irudi mota zehaztu behar duzute, irudian gaia definitu behar duzute, irudiaren elementu nagusiak deskribatu behar duzute, eta irudiaren doikuntza tekniko espezifikoak zehaztu behar dituzu. Orain ChatGPT-ra joango naiz, eta bertan prontean honako idatzuko dut. Kaixo, instalazio elektrotekniko eta automatiko ikaslea zeratela esango duzute, horrekin rol bat hartzen duzute. Lehenengo definituko dugu, automatiko, erdi mailako zikloko, ikaslea naiz,
Eta elektrizitateko testu inguru bat jartzen diot, esaten diot, ze maila daukaten. Elektrizitateko oinarrizko ezagutzak ditut. Ezagutzak ditut. Testu ingura konpletatzeko esango diot, pintxan perimetrikoa lantzen ari naiz. Perimetrikoa lantzen ari naiz. Eta esango diogu erakusteko zenbait aktibitate, beraren praktikak edo bera erabiltzeko bere erabilpena hobetu dezazuten. Mesedez, erakutsi iezaidazu pintza amperimetrikoarekin, amperimetrikoarekin lan egiteko aktibitate desberdinak. Beraz, kasu honetan, frontean testu inguru bat jarriko dugu, esanez, zein zikloko ikasleak zareten, zein maila duzuen aipatu duzue, eta zer lantzen ari zareten. Eta, honek oinarrizko zenbait aktibitate. Bat zirkuito simple batean, korrontea neurtzea komendatzen dit. Bigarrena, eroale desberdinetan neurketa. Eroale hori apurtuta dagoen edo konprobatzeko. Makina edo motor monofasiko bateko kontsumoa neurtzea pintxan perimetrikoarekin aktibitate hori erakusten dizue. Hobeto esan da, kuadro elektriko batean fase desberdinen neurketaren aktibitatea erakusten dizue, maila aurreratuko aktibitatea, korronte ieza nola detektatu aktibitatea adierazten dizue, eta motor trifasiko baten potentzia nola kalkulatu, neurketa desberdinak eginaz, ere aktibitate hori eskaintzen dizu. Gero adibidez, nahi bali badugu denboralizazio jakin bat izatea, esango diogu ondo dagoela, baina erakutsi iezaidazu ordubeteko aktibitateak. Eta erakusten dit pixka bat aktibitate desberdinak. Gutxi gora bera ordubeteko iraupena dutenak. Hemen pixka bat ikusten den bezala, pixka bat gehiago konkretatzen dizue. Esaten dizue iraupena zenbaitekoa da, zein den bere helburua, zein material erabili behar diran, eta zeregin hori egin ahal izateko jarraitu beharreko pausu desberdinak. Eta azken finean, aktibitate bakoitzean hori erakusten digu. Baita komentatzen digu, zeintzu diran helburu didaktikoak, eta zenbait galdera egiten dizkigu. Ea asimilatu dugun ikasitakoa. Orain perplexitin pixkat berdina egingo dut. Lehen bezala, frontean jarriko duzue kaixo, instalazio elektrotekniko eta automatiko
erdi mailako zikloko ikaslea naiz, eta oinarrizko, testuinguru jartzen dut, oinarrizko elektrizitateari buruzko oinarrizko ezagutzak ditut. Testuinguru bat jartzen diogu, pintxan perimetrikoa lantzen ari naiz, jartzen duzue, lantzen ari naiz, eta honi buruzko zenbait aktibitaten erakutsi ezaidazu, eta honi buruzko zenbait aktibitate erakutsi iezaidazu. Gutxi gora bera, lehen egin dudan bezala. ChatGPTen egin dudan bezala. Egin dugu testu inguru bat, eta hemen jartzen dizue. Lehenengo gailua ezagutzeko mini eraikuntza bat egin dizue, kable bakarra eta kable bikoitzarekin neurketak egiteko esperimentua, karga sinpleen neurketa, eta ondoan beti jartzen du pixka bat iturria zein den. Joten gera iturrira, eta bertan badaukagu definiturik pixka bat, kasu honetan ingelesez da, baina ondoan betik iturria jartzen dizue. Korronte alterno eta korronte zuzenako neurketak nola egin, segurtasun neurriak nola jarraitu pintxan perimetrikoa erabiltzerakoan, eta abar. Guztira, 7 aktibitate erakusten digu. Orain, lehen bezala, esango diot, ordubeteko, gutxi gora bera, ordubeteko ondo da, baina erakutsi iezaidazu ordubete irauten duen pixka bat duten aktibitateak. Pixka bat konkretuago izaten ari naiz. Zenbait eta konkretuago, orduan eta pixka bat borobiagoa izango da nahi duen aktibitatea. Hemen daukagu bat, adibidez, oinarrizko ezagutzak eta gailuaz lehen kontaktua, egiten dugu esplikatu egingo dizuet zuei 10 minutukoa, eta neurketa praktikoak izango dira 20 minutukoak, gero korronte alterno eta korronte zuzenaren arteko neurketak desberdintzeko asimiletu balizateko 15 minutu, eta segurtasunari buruzko praktika edo jarraitu beharreko neurriak beste 15 minutu. Eta hau da guztia.